maila honetan 5 metro jarreko mila metro bian 5 metrotara jarri ditugu balitzak, beraz joan da etorri 1000 metro izango dira.
saya zona geologa egin ondoren, momentuz aintzan dela denborari dela, 2 minutu 16 segundo. Lehen esan dute, lehen ditugu, azken parada, lehen karotan egiten dugu batzen hori ere, duguaren egiten hori ere.